Ongi etorri antzerkilan honetara, Rosanek eta Leirek hainbesteko ilusioz prestatu duten antzerkilanera, bai? Ez dakizu zenbat ordu sartu da bien hemen prestatzen. Obra hau, lan hau, Rosanek idatzi zuen gazteleraz eta egokitu egin dute, bale? Krisiak dauka errua, horixe da izenburua. Pantxik eta Remigia bi andre nagusi dira. Remigia galiziarra da eta euskara ikasten ari da. Eta Pantxik donostiarra. Eta biek eskapatratxo bat egiten dute afaldu eta gero bere erresidentziatik. Remigia! Hemen nago! Azkenean iritsi zara, Oie, gaur euskera, bale? Bueno, saiatuko dut, Saiatuko naiz. Tu, por qué? Zu, saiatuko naiz da, ditza saiatuko naiz. Saiatuko naiz. Bai. Oie, maja, errezepzioko neskak, ia ikusi nau. Bai, oie, Toni ere bai. Ui, zaindaria. Bai. Yo me hice la dormida. Eta zaindaria pasatuta gero, kurrika altzatu naiz. Eta turri naiz. Baina, deus daki zer pasatzen ari zaidan, Oso erraroa sentitzen naiz. Igual olvida el sostén. ez da hori. Remigia, ez da hori, betikoa. Zer da betikoa? Hortzak ipintzea ahaztu zaizu. Ai, ui, hortzak. Jarri hor. Segurua. Ui. Oso. Bai, jarri, gala. Ai. Nahiko beto. Hobeto. Bai, nahiko beto. Hori. Zer revista daukazu, Ze porno. Eskerrak beti eramaten ditut hortzak, poltsan. Bai. Beti nirekin, Bai. Beti. Inoiz geratzen da residentzia, lapurrezko daude. Bai. Eta euskalo. Bai. Gainera oso importantea da, Hombre, bai. Hortzak edukitzea, ipintzea, edukitzea. Bai. Ulertzen da, A veces es cuestión de vida o muerte. Hombre, ez da inbesterako, Bai. Nire lehengusua, Remigio. Zure lehengusua ditzen da Remigio eta zu Remigia? Bai. Bueno, segi, venga, berdin da. Nire lehengusua Remigio murió por eso. Hortzengatik? Bai, urtzengatik. Ez dut ulertzen. Baskari batean zeuden, ez daki zer ospatzen, janaria, ez dakit. Eta bapatean nire lehengusua esan zen. Feliz año nuevo! Esan zuen. Bueno, ¡Feliz año nuevo! Bai, feliz año nuevo, urte berri hon. Feliz año nuevo es abuztuan zeuden. Feliz año nuevo es. Ez dut ulertzen. Bapatean pertsona batek ipini zizkion hortzak. Eta lengusuak estan zen. Zuen. Bueno, coño, estan zuen. ¡Felisa! ¡Me muero! Eta hil seku geratu zen. Ai, Remigio gizajo! Gizajo ez. Nola gizajo ez? Remigio Caldereiro. Gizajo da. Goian bego dago, berdin da. Es Goian dago Felizarekin, que también murió. Goian bego da, descansa en paz. Goian bego, ai bego. Ez da gure bego. Goian bego. Bego, Bai. Eta zer zabiltza berriro femorroidearekin, Bai, berriro, oi puñetara femorroide. Ai, zer gaizki
eski, Ni sufriéndola en silencio no tu alivio. Oye, bajarrik emoa da, Emoala? Hori hona da? ona ez, superrona da. Ah, superrona. Bai. Botikan. Botikan edo, Bueno, farmatxean edo, bai. Erosiko dut. Oso ondo, bai. Kaixo, egunon. Buena. Kaixo. Bilboko almendik pasatzen da? Bai. Bueno, bai si quieres, y si no, no vayas. Bai. Pobriña. Siri, Remigia. Gaur Hermenegilduri tokatu zaio gidatzea. Taldearen azkarrena da. Esan zidan Jitok. Jito, zei izen da, Jito. Giliano, Ginini. Jito, Remi, Jito. Venga, segi. Esan zidan Jitok, nire biloba. Taldearen azkarrena da. 13 minutu, 12 segundu zornotzatik abandora. Zeloko. Bai. Oi. Eta gogoratzen duzu pasaden astean berarekin joan ginenean autobusean? Bilbora. Oi, ze bidaia. Oie, ze puta zer, Remigia, horrela joan ginen. Ni purrusalda gaznatean, Bai, bueno. Nire gustatu zitzaidan. Bai, bidaia divertigarria. Nire asko gustatzen zait velocidad. Ai, niri ez. Bueno, excepto cuando sacó aquel coche de la carretera. Ai. Bueno. Orain, medikazioarekin lasaiago juten da, Bai, bueno, lasaiago ez dakit, Erdilo. Bai. Egun batean logeratuko da, gidatzen. Bai. Yo le vi, haciendo así. Horrela, bai. Bai. Ui, Eutxaganen rotondan, bolan Bueno. Eta zen hori? Esen euriagatik, Esen euriagatik, Ez. Barkatu, zuak ere Bilbora zoazte? No. Ez. Ni loco. Gu bakarrik eserleku aprobetxatzen ari gara. Krisiagatik parkeko eserleku guztiak kendu dituzte. Eta ordua, hemen gaude. Eta badakizu esortutan gertuko da autobusa? Hermenegildorekin bi gauza gerta daitezke. 10 minutu baino lehenago iristea, edo? Inoiz ez iristea. Maier, vamos a asustar. Bueno, ia da. Bueno, orain medikazioarekin no pasa de 120, Bueno, arazoa da, Eutxaganen ere, 120. Vaya, ze maravilla gaurko autobusak, Uy, tienen de todo. Wifi. Sí, wifi. Telebizioarekin ere, bai. ETV eta hori. Bui. Bueno, gu gaztetan, nire Andonik eta biok kotxe bat geneukan, Seat 850 bat. Ui, ja, ezagutu dut, Bai. Ezagutzen dut nire aita zeukan. Bai. Seat 850 especial. Berezia? Oso nivela, Ui, gama alta. Bai, Gama bai. altua. Niri Andoniri asko gustatzen zitzaion azeleradorea zapaltzea. Eta joten ginen horrela. Loko. Eta Seat 850 ez, Seat 859 zirudien. Baina, bueno, Andoni esen Hermenegildo bezain askarra, Bueno, es que el Hermes. Hermenegildo da Fitipaldi bat da, Hermenegildo! Bai, Fitipaldi. Eta ez dago taxi gertokrik hemendik? Taxi gertokrik. Zornotza. Bai. Ez dago. Bai, badago, hemendik, 100 metrotara daukazu taxi geltoki bat, baina, ez jun, gurekin Bai. Ez, Hermenegildo berehala etorriko da eta berarekin oso askar iritsiko zera. Lasai. Bueno, las hay, si ella dice que las hay, las habrá. Barkatu, hortik esan duzu? Baina ez jun, garestiagoa da. Garestiagoa da. Berarekin egiten ari zait. Berarekin geratu, berala etorriko da Hermenegildo eta berarekin oso askar iritsiko zera. Benetan, bai. Bueno, Hermenegildorekin bi gauza pasa daitezke, Oso askar iristea edo inoiz ez iristea. Venga, ni gano atazira, Bueno, Agure. Bai, Ondo izan. Venga, ondo izan. Bueno. Ha picau. Vull llamar
Amiguito, Bai, bai. a contarle, Bai, era zure mobila. Jito! Lastana, Polita! Bai, gaur euskera. Oso ondo. La pantxique, pues sabes, sí. Bueno, zelan, ondo. Geltokian zaude. Bai, prestatu taxi. Bai, kliente bat bidali digu. Cliente es Besero. Besero. Cliente da Besero. ¿La conoces? Es Haberlo dicho. ¡Remigio Beseres! Besero, vaya nombres ponéis vascos. Parece Venga, segui. de pastor del Gorbea. Venga, Besero. Euskera ikasi, Mesedes, Euskera ikasi, Bueno, Venga. Lastana, cliente da Besero. Ya llegó. Bueno, kontu Sibeli, Lastana, gur. Maite zaitu. Bai, Polita, gur. Oye, ese erabili telefono hori. Con esos gritos handik etxute dizut, Handik. Oye. Jolín, ze mobil daukazu, Bai, oso ona da. Bai. Funciona. Bai. Bai, ai. Oi. Ja, horre duzu. Bai. Ai, nire miji. Semea labengatik, dena egiten dugu. Dena. Bai, nire dena. miji oso potzolo, bai. Oye, Miji ze izen da, Miji? Miji, Mijiano, Miji... Remigito. Beste Remigio! Bueno, es que oso polita da izena, A ber, zenba Remigio daukazun zure familian? Hogeita mazortzi. Hogeita mazortzi? Eta emakumeak ere bai. Bai! Ai! Berrogeita piku. Cago en sos la panda de los Remigios, Oso Oye, polita da sí, izena, no como besero. Galicia. Bueno. Por cierto, badakizu Alfonsinaren erresidentzia itxi dutela? Alfonsina. Alfonsina. Ez dakit nor den. Bai, Alfonsina. Maizuaren alarguna? Ai, bai, badakit maizu. Bai. Eta zergatik, eta bera era non dago, rubikatuta, como nosotros, la han rubicado. Bueno, rubikatuta, bai, bueno, hilerrian dago. Hilerrian, hori zer da, residencia berria da. Hilerrian da, cementerio. Y allí hay camas, uy, qué aburrido. Hilda dago? Que está muerto, Hilda, cementerioan dago. Ai, pobriña. Bai. Eta zergatik. Ba, bere residentzia itxi zutenean, esan zioten, Alfonsina, venga, gorde zure gauzak. Eta berak, bere koltsoia hartu zuen. Koltsoia. Bere Zertarako koltsoia. koltsoia. Ba, ez dakit, berak nahi zuen bere koltsoiak eta erizainak ere ezetz, eta baiet, eta ezetz, eta baiet, eta ezetz, eta azkenean perreke bat eman zioten. Ai, pobriña. Bai, eta egun pare batean egon zen ospitalean, Ubi edo... Urdi, unidad de reposo definitivo. Ba, bai, eta azkenean hil zen. Ai, pobriña. Bai. Oso. Bere koltsoiagatik, berak nahi zuen bere koltsoia y no pudo soportar. Está sin el colchón. Ai, pobriña, Bai. Joder, sin bizitza. Ai, Beitu, gure ziklista! Nora soaz, Remigio? Nora soaz? Es que aurpegi polita dauka. Bai, aurpegi, bai. Zuk ez duzu aurpegia begiratzen, Bai, aurpegi, bai, aurpegia. Ze koloretakoa dauzka begiak? Begia. Berdea. Berdea. Uste du. Bai. Eta hilea? Ilea marroia do beltza. Marroia ile berdea. Errua da. Nik ez dakit, eta zuk ere ez. Ah. Beti kaskoarekin joaten direlako? Es que kurdi polita dauka, Bai, Ai, zela como no bilda. Polita, ai, juventud. Ai, zelako rollo krisiarekin,
Nik ez zaizkit batere gustatzen mudanzas. Nik ere ez. Nahiago dut, hemen ja definitivamente geratzea. Nik ere bai. Nirik ez zai gustatzen ere ez. Niri asko gustatzen zai residentzia hau. Bai. Bestea? Handia da eta... Bai, bestea oso txikia zen. Eta beti vigilatuta geuden. Bai. Eta hemen oso handia da eta behitu. Kalean gaude eskapatuta. Eta zurrumurru asko daude. Bai? Menudo kotile. Kontatu. Bai. Arrapatu zuten Teobaldo Pilarukaren gelan. Elkarrekin. Pilaruka eta Teobaldo. Eta zer egiten, Ari? Ui, ez daki. Bioiek. Zegetan aiziren bioiek. Konban jolasten ez, Marrenadas. Ez dakit. Oie, helduak gara, Bueno, bai, baina... Un poquito de marcha al cuerpo noizean behin, Eta gero agujetas, ¿no? Bebe con 90 años, pues eso. Qué horror. Ai. Oie, ordua da ja, Ordua da? Bai. Bueno, guazen. Oi, ze pena, Bai. Guazen. Ui. Guazen. Beitu Remigia. Alfonsinaren residentzia. Itxita dago? Bai. Eta leku ona dago, Bai. Ui, eta zergatik ez zuten badakizu. Bai, supermerkatu bat egingo dutelako. Badakizu, diru gehiago emango dela. Duela, bai. Ui, koltsoi bat. Alfonsinarena, seguru! Oye, ze kaka koltsoia, Ui, mira que morir por eso. Bueno. Ui, eta badaukat roto, josita dago, Bai, a ver. ¡Hay más! A ver. Ze freskita gaude lurrean, Eta oso ona da femorroidentzat. Segi. Ui! Zatu denak, Remigia, azkar, mesedez! Remigia, venga! Ja! Beste bat! Venga, guazen! Ui, hau! Oye, dieta egin beharko, duzue? Bilar hasiko naiz. Venga, Hasiko dut. levanta, venga, guazen! Llama a grúas Angulo para que me levante el culo. Eusteras! A ver, Deitu grúas Ezcurri para que me levante el Ipurdi. ¡ay, Remigia! Venga, guazen, hija, venga! Ui, Joder. era mutil doktore etorri den. Eta lagundu. Beitu, Remigia, gure ziklistak berriro! Venga! Iepa! Puta peluca, oye. Ai! Me mentiste. Hombre, bestela ezin den altxatzen, Bueno, Eta orain zen. berdin da. Beretza gara! Joango gara Torreviejara. Bai! Ni karaoke batera joan. Bai. Hoi segundo. Ospatzeko. Bai, orujito bat. Emateko. Bai, orujito bat. Eta txampanzito. Orujito bat, Alfonsinaren omenez. Ai, Alfonsina, eskerrik asko, polita! Eta bere familiaren omenez. Familia zeukan Alfonsina? Bueno, seme bat, baina oso txarra, persona txarra da, Bai, baina... Bai, duela 10 urte. Utsi zuen bere ama residentzian eta inoiz bueltatu zen. Remigia, deitu beharko genioke. Zertarako. Hombre! Deitu ez, zertarako. A ver... Ez, hombre, jo. Pésame emateko! Venga, guazen! Pésame emateko!
Batzeko, Eskerrik asko. Oso ondo.